Itzala da Kabia antzerki taldearen lan berriaren izena. Eta nor bere protagonista. Izenik ere ez diote jarri, nor edozein pertsona izan daitekelako. Taberna batean lan egiten du, ez dauka apenas sentimorik, bananduta dago bere emaztearen gandik, bere alaban nahi duena baino gutxiago ikusten du, eta pentsatzen du bere bizitza oso txarra dela. Hostia, sartu mitxero puta hori. Bat-batean nork bizita berezia jasoko du. Nor gaixori dago eta oso bizita berezia jasotzen dago. Era bat beltzez jantzitatuko pertsonai baten bizita jasotzen dago. Nor konturatuko da berehala pertsonaia berezi hori heriotza dela. Une horretatik aurrera nork helburu berria izango du. Heriotzari aurre egin. Gauza gehiegi dituela egiteko eta obra guztian zehar saiatu egingo da heriotza konbentzitzen denbora gehiago egiteko, zeozer trascendentala egiteko denbora izan behar duela bizitza honetan, eta batez ere hori ez duela hil txerik nahi. Hil nahi zela esaten badizute, zuke sinistu. Erail egin haute. Ez negarek egin maitia, baite zaitut. Jokin Otaegirena da testua. Idazlea 2 zutabetan oinarritu da lana idazterako orduan. Alde batetik Bernardo Atxagaren Bagdajeko morroia. Eta bestetik Joseba Sarrionaindiaren Itzalarekin solaza ipuina. Tragedia eta komedia. Errealitatea eta ametsa nahazten ditu. Heriotzaz hitz egiteko beste klabe batzuk emanez. Eta batez be egiten dau gogo eta guk heriotza nola tratatzen dugun, ez? Askotan heriotza bera oso modu ziztrin batean erabiltzen dugu edo nolabait saiatzen gara heriotza baztertzen. Eta ikuskizunak guztiz kontrakoa planteatzen du da, nolabait heriotza goraipatu behar dugula, hain zuzen ere, bizitza ere goraipatzeko. Bilboko La Fundición aretoak hartuko du irailaren 14 eta 15ean Itzala lanaren estreinaldia. Egun bakarra falta da, baina hala ere aktoreak lasai daude. Nahiko lasai gabiltza, lana egina daukagu, gero bere publikoak ikusiko zelako erantzuna daukan. Segurazki momentu batzuk lehenago urduri jarriko garela, baina norengoz lasai gabiltza. Dago ezer ederragorik. Ezagutzen ez dugun horregatik egiten dugun negarra